Eta gitxo indala gota marokte sortutako euskera elkartia da. Hasiera batean erabidia bera sortu zen, udalan aldetik, gero udalak elkartia sortu zenean elkartiari emon zetzen, izen bera hartu zaban elkartiak, Mikel Arrañaga alkate zenean ataratako bando batetik, eta bueno, garatzen jundan euskera elkartia da. Pentsatzen dugu evidentiena ero agerikuena erabidia dala, astero-astero herriko etxe guztietara heltzen dalako, eta zehose tangiblia da, ikutu lehiken zehose dalako, baina bai pentsatzen dugu, hain ikusgarri xa estan lan hori ere garrantzitsua dela gaur egun Eibarren dagoen egoera horri eusteko, ero aldatzen saiatzeko. Gaur egun egitasmo ezberdina ditugu, beti ere piskatei erabileran eragiteko. Gaur egun Eibarra industria hiria izatetik, ero herri izatetik zerbitzu hiria izatera pasatu delako. Azkenengo mintegi izan, martxoaren 16an eduki genuen, Iñaki Iurrabaso soziologoa izan zen gurekin. Eta orain arte oso zabalduta eta batzuk oso barneratuta geneukan uste batero kolokan egin zigun. Bere tesiak ez den duena da, benetan dakagun euskara, Eibarren orokorrian, Euskal Herrian dagoen euskara gaitasunerako erabilera altua dela. Zentzu horretan motivazioa dela, atxekimendu horrek lortzen duela dagoen euskara erabilera horri eustia. Orduan motivazioa lantzia eta horrekin batera prestigio lantzia bai pentsatzen dugu ezinbestekoa dela. Prestigio lantzeko erakundiek lan handia bat egiteko. Euskara elkartiok eta gainontzeko eragileok aldoguna eta batzutan aldana eta gehiago egiten da, baina baliabideak behar ditugu. Lan profesionala egiteko baliabideak behar dira eta zentzu horretan erakundiak bai araudian, bai erabilera aukeretan eta bai baliabideetan pentsatzen dugu lan handia dakala egiteko. Eta gaur moduko ekitaldi bat, batzuentan folklorismo izan aldala, zerk eragiten du 10 minutuan erretik pasatzen den lasterketa herrikoi bat. Eragiten du herri nortasunean, eragiten dugu motivazioan, eragiten dugu sentimenduetan, eta motivazioa baldin bada, erabilera horri eusten laguntzen deskuna, alakoak oso garrantzitsua dira.